Reas Nafarroak 20 urte betetzen ditu eta geltokik 5. Lan gogorreko urteak izan diren arren, urte guzti hauek fruituak eman dituztela ospatu nahi dugu. Eta honen ondorioez, ekonomia solidarioa errealitate ukaezina bihurtu dela Nafarroan. Gaur egun, 61 erakundek osatzen dugu Reas Nafarroak. Horietan 380 pertsonak lan egiten dugu eta 1950 pertsona voluntario daude. Urtean 37 milioi euroko diru sarrerak ditu Reasek. Gainera, ekonomia sozial eta solidarioko mugimendu konfederalaren parte gara, bai estatuan, bai nazioartean, eta eredu ekonomiko hori finkatzeko erronka dugu. Gizarte eta ingurumen larrialdiek gaur egun eta etorkizunean dakartzaten erronkei aurre egiteko. Erregai, fosileko eta ekoizpen gurpilaren azkunde mugagabearekiko mendekotasuna duen merkatu kapitalista eraldatzea. Kontsumoa metropoliaren ertzetan herri eta lurraldeen beharrezko ustiapenean eta espoliazioan oinarritua. Elikadura eta energia burujabetza defendatzea eta garatzea. Edo pertsonak eta haien bizitzak ekonomia jardueraren erdigunean jartzea, naturarekin eta gure komunitatearekin lotutako izaki gisa behar ditugun zainketak bermatzeko. Hori dela eta, ekonomia solidarioa praktikatzen duten erakundeen kopurua handitzen jarraitzea eta ekonomia eraldatzailearen beste sare eta erakunde batzuekiko harremanak estutzea dugu helburu. Geltoki Nafarroako ekonomia solidarioaren erreferentzia proiektu bat da. Nekazaritzako ekologiarekin eta elikagaien subironotasunarekin lotutako beste erakunde batzuekin lankidetzan martxan jarritakoa. Geltokirentzat erronka nagusia da proiektua ekonomia sozial eta solidarioaren erreferente eta erakusleio gisa finkatzea.